Bai, nor da? Egunon. Paketea daukat zuretzat, 10 minutu barru helduko naiz. Berandu zabiltza, irtetera nindoan. Bueno, 8 minutu, agur. Tira, ez artegatu, ia heldu naizela. Apartamentua atera dezakegu, baina altzariak enkantean salduko dira. Zorraren zati bat ordainduko du behintzat. Baitura gelditzea eskatuko dugu. Ados? Bai, eskezkatu. Barkatu. Biedermanova. Nor da? Epaitegian egon naiz. Zer gertatu da? Gaur bertan hitz egingo dut abokatuarekin. Eskerrik asko. Egunon, irakurri duzu? Aurrekontua berregin beharko dugu. Zeuk esan beharko ditazu zer ez datorren bat. Ni naiz konpainiako kontularia. Enuen konpainia hau sortu langileen soldata kalkulatzen ibiltzeko. Eunekoa kalkulatzen ezpadakizu itzuli diploma eskolari eta kito. Ez, gaur ezin naiteke joan. Alenarekin geratu naiz, unetxo bat. Zerbait gertatu da. Ez dago kamerarik kalean. Denbora beharko dugu lekukoak aldekatzeko. Zergatik zegoenan. Gidaria atxilotuta dago. Oraingoz ezin dizuegu ikerketari buruzko daturik eman. Odola analizatu diozue. Guk aukera guztiak izango ditugu kontuan ikerketan, ez duzuek eskatu behar. Itzaliko duzu hori? Bai, barkatu. Kaixo polita, zatozana.
Oraindik ez zara konektatu? Traste hostia honek ez du abiatu nahi. Instalatu berriro. Ez dut nahi, kristonen pare zebilen da. Traste kaskarra daukazu. 50.000 kostatu zitzaidan. Joko honekin neluke arazorik izan behar. Kristof, gero deituko dizut. Eskolara deituko dut. Agian bere lagunei ere esan beharko diegu. Edo Facebooken idatzi. Facebooken? Nire lagun batek hori egin zuen neba hil zitzaionean. Facebooken idatzi behar dut hil egin dela? Hori karakaria da. Orain horrelaxe egiten da dena. Deitu dut. Eskolako irratian esango dute. Oso atseginak izan dira. Facebookeko kontua itxi zuen. Kontua itxi. Eskatu egin zuen. Egun batzuk barru itxiko zuten. Zergatik egin ote zuen hori? Zergatik ez, nik ez dut inoiz eduki. Idatzi duzu orduan. Bai. Marty Biedermanen heriotza tragikoa iragarri behar dugu. Gaur arratsaldean hilda istripu batean. Hiletaren xehetasunak aurrerako azalduko ditugu. Zergatik idatzi duzu horrela? Horrela nola? Ez ezaguna balitz bezala. Zer idatzi beharko nuen? Kaixo, gure seme maitea hilda eta traol bat. Oh, tira. Utzi bakea. Askatu. Utzi, ez dut nahi.
Nor da Vaclav Novak? Ezagutzen duzu? Novak Martiren eskolako tutorea da. Ez dakit Vaclav duen izena. Gurasoen gana noa. Oraindik ez dakit ezer. Laguntzea nahi duzu. Santi, etorri. Zatoz zona polita. Santi, etorri. Santi, ona. Bai, hori da. Meow.